gai bat entzun edo hitz bat edo egoera bat edo edozein baita gai librean ere gaudenean bersoa kantatu beharreko trantze horretan egia esan ez nuke esango formula jakin bat daukagunik edo nik behintzat ez daukat formula jakin bat, errezeta bat edo bi edo hiru errezeta halako egoeratan aplikatzen dizkiodanak nire buruari. Aski misterio da oraindik neuretzat ere, ez dakit bersoaren etorri bide hori. Behar bada aitari entzundako histori pasadizo zarren bat eta handik arrantzatzen duzu zerbait zeure bersotara aplikatzeko behintzat, mila modu diferentetan etortzen zain niri bersoaren sortzeko material hori. Holtza gainean, Amets Arzaiuz. Bederatziko txikian, bertsoa osatzeko gaia, hurrengoa. Sua. Sua da Amets, bederatziko txikian, bertsoa botatzeko hitza. Bederatziko txikiak oin asko ditu eta batzuk oso pasabide estuan sartu beharrekoak eta orduan horiek josten hasten zara. Egun hartan biltzen zen berotasuna eta emozio hori ikusiz, nik uste handik etorri zitzaidala, han su baten bueltan dantzan genbiltzaneko idea hori. Eta orduan pentsatzen dute bersoa balitza su baten baldintza hori hasieratik heldu niola horri eta gero hitza, piztu dezagun hitza eta alaituz bizitza. Goroitzen dudana da lehenengo hitza etorri zitzaidana gabiltzarekin lotzeko sonan printza. Ospolu batek pizten badu lehen ditxa, gero bota sastraka eta zumitza, tximinitikan gora doa bere gisa, baina neretzat sua dugu bersogintza, bersoa balitza, su baten baldintza, piztu dezagun hitza, alaituz bizitza. Hemen su horren bueltan dantzan gabiltza. Berso hasten zarenean erdibideko horiek egin gabe osatu gabe dauzkazu oraindik eta orduan esan nuen, printza utziko dut erdirako eta badakit hasiera neukala, pospolu batek pizten badu lehen printza, esan nuen. Ditxa ez da hain egokia, baina ditxa sartuko dut, sakrifikatuko dut hori gero erdian printza erabiltzeko. Eta gero hasi nintzen hola, pospolu batek pizten badu lehen ditxa, eta segitu nuen, eta bersoa bukatu zen, eta gero konturatu nintzen printza erabili gabe utzi nuela. Momentu hartako emozioa eta bai bazen, baina ni nire buruarekin borroka hartan nenbilela eseri nintzen, eta hori da daukadan akordua bersoarekin. Ni normalian gai bat etortzen zaidanean, belarritara irudiak etortzen zaizkit, burura, eta koloretan eta zenbaitzen usainetan etortzen zait, ideia hori. Doinuarekin pentsatzen saiatzen naiz, eta importante da niretzako bat etortzea esan nahi dezuna eta esan nahi dezunaren tonua bilakatzen den doinu hori. Bukaerako ideia pentsatuta, oin batzuk ekartzen saiatzen naiz burura. Oin zerrenda bat osatzen. Bertsoak eramaten baldin bazaitu oinera, eta ideia berritara normalean positiboa izaten da, Kaiola batean sentitu beharrian, eguak ematen badizkizu, azaltzen zaizun beste hitz baten momentu hortan, normalean beste arima bat, beste pixu bat ematen diozu bertsoari. Oheko maindireak edo mihiseak egunero aldatu behar izaten dituzu. Pentsatu nuen aur bat, oian pixa egiten zuena, eta zergatik egin zezaken pixa?
beldurrarengatik. Amesgaiztoak aipatu nituen, kasu hortan zeuskala bere aita hiltzalako eta amesgaiztoa zeuskala. Orduan irudia etorri zitzaidana horixe zen, ume beldurtu bat bere ohean, ez? Esaten diot aitatxo, joan da oso urrutira, bizitza osoan babestu, egin zaitzaken tokira, berak ezin du ulertu, begien malko distira, sortzen zaio ta sortzen dit, nigan alako gupida, ordularia joatean, 11:00 naiz muxu goxo batekin, egin nire despedida, bere izara txuriak mamu bilakatzen dira. Bere izara txuriak mamu bilakatzen dira.